Kaixo egunon, bideo hau berezia da kanalarentzat. Zergatik? Euskara Satorraren 100. bideoa delako. Eta zer gertatu da egun bideo hauetan ba? Ia 3 urte pasa direla lehenengo bideotik, guztira 1 milioi bat ikustalditik gora izan dituztela bideoek, eta 13.000 arpidedun baino gehiago dituela kanalak. Zoratzeko moduko datuak kanal txiki honentzat. Mil esker guzti honengatik. Eta 100. bideo aspatzeko ama bat egitea otu zait. Ingelesez, ask me anything delakoa. Euskaraz, gie, galdei esadazu, edo zer. Hori dela eta, proposatu nizuen ea kanalaren inguruko galderarik zeneukaten. Eta saiatuko nintzela 100. bideoan erantzuten. Eta idatzi dituzu galdera batzuk bai. Bagoaz galderekin. Prest? Lehenengo galdera. Justinek galdetzen du. Zertan egiten duzu lan? Justin, nik ingenieritza ikasi nuen bere sasoian eta ikasketak bukatu ostean ingenieri lanetan eman nituen 3 urte. 2008 urtetik aurrera irakaskuntzan dihardut lanean. Gaur egun teknologia irakasla naiz Bilboko instituto baten. Ikusten duzunez, ez daukat filologia ikasketarik. Nobedadek galdetzen du. Zelan sortu zen proiektu hau? Nobedad, esan dezakegu alde batetik, kasualidadez sortu zela proiektua. Baina beste alde batetik, nik dudan obsesio bati erantzuna emanez jaio zen. Eta zein da obsesio hori? Euskara. Ez dakit, euskarak badu zerbait berezia, nire ama hizkuntza delako izango da agian. Baina uste dut hori baino gehiago dela. Bestetik, YouTube nire egunerokoan asko erabiltzen dut. Musika asko ezagutu dut YouTuberi esker, pertsonaia askoren hitzak zuzenean entzuteko aukera eman dit. Gogoan du YouTube sortu zenean, nola hitz egiten nuen horren inguruan gertuko honekin. Itzelezko tresna dela iruditzen zait. 3. galdera. Asier dio. Behin komentau zendun aiangizekoa zinela, beraz, bizkairaz berba egingo zendun txikitan. Zerk bultzatu zizun bideoak euskara batuan igotzera. Bai, Asier, aiangiztarra naiz eta txikitatik bizkairaz hitz egin dut gertuko honekin. Bai familiarekin edota lagunekin. Gero ikastolan euskara batuan jaso genituen eskolak. Berez, nienago alfabetatuta bizkairan, eta hori nabaritu egiten dut. Bestetik, euskara ikasteko bideoak igotzen hasi nintzenean, enuen zalantzarek izan euskara batua erabiliko nuela. Hori baita euskara estandarra. Ondo egongo litzateke baten bat animatuko balitz bizkairaren inguruko kanalen bat sortzea. Ni behintzat arpidetuko nintzateke. Hori bai, zurekin hitz egin ezkero bizkaira erabiliko nuke. Zalantzarik ez izan. 4. galdera. Basko Iturraldek dio. Nongoa zara? No sé si está bien, pero quiero decir de dónde ciudad eres. Oso ondo esan duzu, Basko, bikain. Asierren galderan esan dudan bezala, aiangiztarra naiz. Aiangiz Gernika alboko herri txiki bada. Han eman nituen Haurtzaroko eta Gaztaroko urte gehienak. Beste hiri batzuetan ere bizizan naizen arren, gaur egun Bilbo handiko herri baten bizi naiz. JC Atxinatzek dio, ¿hay un grupo detrás o es iniciativa personal? Siempre oímos la misma voz, jejeje, urte askotarako. Kaixo JC, ez dago inungo talderik honen atzean. Orain dela 3 urte sortu nuen bakarkako proiektua da Euskara Satorrarena. Eta bai, beti entzuten duzue ahots bera. Agian interesgarria izango litzateke beste ahots batzuk sartzea. Ikusiko dugu etorkizunean zer gertatzen den. Batek daki. Bide batez, aprobetxetu nahi nuke galdera hau zuei proposamen bat helarazteko. Zuen audioa jasotzea gustatuko litzaidake. Euskaraz, gazteleraz, zein ingelesez. Berdin dio. Euskararen edo kanalaren inguruko zerbait esateko baduzue, bidali audioa MP3 edo WAV formatuan. Zein den helbidea? euskarasatorra@gmail.com. Mila esker. Venga, eta hurrengo galdera. Antok dio, nola zaude Satorra? Kaixo Anto, nola nagoen? Oso ondo eta zu? Hurrengo galdera, ezagutu ahal izan duzu maketu handiena? Ea ondo ulertu duan zure 2. galdera. Ezagutu ahal izan duzu maketu handiena? Horrela idatzita ulertzen dut maketu handiena hori pertsonaia bat dela eta ez dut izen horrekin inor ezagutzen. Agian bestelako galdera bat egin nahi zenuen. Hurrengo galdera, non ikusi dituzu Kaleko Urdangak? Kaleko Urdangak taldea, behin baino ez ditut ikusi, Leioako jaietan izan zen eta txosnetan jo zuten. Soinu aldetik egia zen etzen oso ondo entzuten eta desiatzen nago taldea leku itxi baten entzuteko. Eta horiek ere YouTuberi esker ezagutu nituen. Eta hurrengo galdera, Rosemary 886 dio. Igual es parecida, pregunta, pero ¿cuál fue tu principal motivación cuando te decidiste a abrir el canal?
Y esta es más curiosa, algún día le daremos viva imagen por YouTube a tu voz, es todo gracias por tus vídeos. Eskerrik asko zuri, Rosemary. Motivazioarena lehen azaldut, baina zerbait esan gabe utzi dut. Euskaraz atorra baino lehen sortu nituen bestelako proiektu batzuk Euskararen inguruan. Eta proiektu horiek sortzeak eta horiekin lortutako esperientziak lagundu egin dute Euskaraz atorraren sorreran. Eta bigarren galderari erantzunez, irudiena eta bideoetan nire irudia sartzea inoiz aztertu izan dut. Baina abantaila baino desabantaila gehiago ikusten dizkiot. Teknikoki lan gehiago eskatzen dit irudia sartzeak. Baina irudirik ez sartzearen arrazoi nagusia da gustora nagoela ahotsa soilik erabilita. Ez dakit, intimitatea sentitzen dut grabatzerakoan. Etorkizunean ikusiko dugu, ea irudia gehitzen dudan, ala ez. Edo agian irudi guztiak kendu, testuak barne, eta audio baino ez dut erabiliko. Ez dakit, intuizioak esango dit zer egin. Pablok dio, eta hau da azken galdera. ¿No has pensado en montar tu propio euskaltegi? Nah, fuera de bromas. Veremos a Euskara Satorra en otras redes como Instagram, mila esker Satorra Jatorra. Kaixo, Pablo, euskaltegirena profesionalentzako utziko dugu bai. Eta Instagramaren inguruan, Euskara Satorrak badu bere Instagrama guztutik, lagun gutxi gara bertan oraindik. Eta orain diozula ez dakit zer egin kontuarekin. Gustura nago YouTubeen eta ez diot oraindik erabilera harrapatu Instagrami. Nire errua izango da. Agian community manager bat fitxatu beharko dut, Instagrameko kontuak merezi duen arreta izan dezan. Edo agian ezabatu egin beharko dut kontua. Ikusiko dugu. Eta besterik ez, mila esker horregoteagatik, zuek gabe kanalak ez du zentzurik eta. Bestelako galderarik izan ezkero, idatzi bertan, eta agian beste bideo baten erantzungo ditut. Eta beti bezala, bideo gustoko izan baduzu, eman like bat, arpidetu eta partekatu. Ondo izan eta agur.